Datu eta zenbaki gehiago. Euskal Autonomia Erkidegoan etxegabentzako zentroak 2.372 lagunek erabili zituzten iaz. Estatu mailan baliabide hauek erabili zituzten pertsonen ehuneko 15 daude Autonomia Erkidegoan. Honek ez du esan nahi gurean behar handiagoa dagoenik, baliabide gehiago dagoela baizik. Mirari Garaia, nola daude antolatuta zentro hauek? Pixkanaka azalduko dizuet, bulebarrera etorri gara, hain zuzen ere, hemen biltzen delako egunero etxegabe talde bat. Eguna hemen pasatzen dute, eta iluntzean, aterpetxera joaten dira, babesean gaua pasatzera. Donostian, 32 daude. Anoea eta afaria eskaintzen diete, eta behar dutenei baita mediku laguntza ere. Gipuzkoa da biztanleko, oe gehien eskaintzen dituen lurraldea, eta Euskadin langile gehienak soldatapekoak dira, voluntarioak baino gehiago. Guk zentro hauetan nola lan egiten duten hurbiletik ezagutu nahi izan dugu, eta Bilbon hoietako batean izan gara. Euskadin etxerik gabeko pertsonentzako 200 zentro baino gehiago daude. Egunero 2000-tik gora lagun hartzen dituzte. Gehienen helburua bizitza berri bat hastea. Laguntza bat behar dute bere egoeratik ateratzeko, normalean pertsona hauek bere laguntza sareak apurtuta edo oso ahulduta dituzte, eta orduan behar dutena da laguntza bat aurrera ateratzeko. Azken 2 urteetan ehuneko 17 igo da zentro hauetako erabiltzaile kopurua. Erantzunak ere gora egin du. Euskadik estatu osoko plaza kopuruaren ehuneko 15 eskaintzen du. Horrez gain, jantoki sozialetan ere 3.000 bazkari ematen dituzte egunero. Hala ere, zerbitzu sozialek ematen duten arreta hobetu daitekela diote Karitasetik. Egoera hauetik ateratzeko erantzunak sistema ezberdinetatik etorri behar direla, eta sistema ezberdinen arteko koordinazio bat eta ildo berdin bat egon behar duela. Zentro hauetara lo egiteko toki baten bila doaz, baina baita lan orientazioa lortzeko edota dutxak erabiltzeko.